Ni Maitan Eskudero naiz eta gaur Madalenetako kartel lehiaketako epaimaia bildu da. Epaimaia hortan ni idazkaria naiz, kultur dinamizatzailea naiz. Epaimaiko kide izan dira ere Yolanda Martin, maiburu bezala, zinegotzia, Jose Manuel Martinez, jai batzordeko kidea, Nora Goialde, artista eta herriarte eskolako arte plastiko eta ikusizkoen irakaslea. Garbine Ramirez, Xenpelar tailerretako zeramika irakaslea eta Urtzi Barguen artista ere. Aurten kartel lehiaketara 134 lan aurkeztu dira. Hoietatik kategoria orokorrean 87 eta aurren kategorian 37. Erakusketan 50 lan izan dira aukeratuak guzti horietatik, 38 kategoria orokorrean eta 14 aurren kategorian. Bi kategoria horiek dira epaimaiak bere bozken bitartez aukeraketa egin duena. Esan beharra dago, 50 lan horietatik bi lan bi kategorietan aurkeztu direla, kategoria orokorrak ez baitu adinik. Horrekin batera, urtero bezala, herritarrek ere bozka emateko aukera izan dute egun hauetan zehar, eta 384 bozka eman dira. 44 zenbakia izan da bozka gehien jaso dituen kartela, eta Txupinazo Alaia du izenburu obra honek, eta Libe Agirre Saez de Urturirena da, herriko aur batena. DBH bira arte dago aukera aurren kategorian parte hartzeko eta hau aurren kategoriako kartela da. Baina herritar bozkak edozein kartel bozkatu dezake. Epaimaiaren autura jarraituz aurren kategorian aurtengo irabazlea 50 zenbakia izango da, izan da. Festa doinu du izena eta Egoitz Nogeirarena izan da. Egoitz Nogeira pikabearena, Errenteriakoa da bera. Egoitzek 150 euroko saria jasoko du eskola materialetan gastatzeko edo. Horrez gain, aurren kategoriako irudia, kartela kasu honetan, egitarauko irudia izango da. Bai? Aurren ekintzetako irudia izango da. Kategoria orokorrera pasatzen gea, eta aurtengo Madalenetako kategoria orokorreko kartel irabazlea, eta egitarauko programan portadan joango dena eta karteletan egongo dena, 5. zenbakia duen obra izan da, eta obra horren izena Arkupetik da. Angel Blanco Egosko Zabal da bere egilea, errenteriarra bera ere. Angelek gehiagotan irabazi izan du Madalenetako kartel lehiaketa, orduan veteranoa izango dugu dela. Eta perak izango du, 1.050 euroko saria, zer da, txikipenak kenduta.